Larogeita mazazpiko ma bost milioi euroko inbertsioa, laureunda berrogeita mar lanpostu hogeita masei hilabeteetan, eta eunda berrogeita mar mila metro kubikoko biltegiratzeko ahalmena. Hauze da Bahia de Bizkaia gazeko irugarren tankearen obrek suposatuko dituen zifrak. Azpiekitura hau Eusko Jaurlaritzak bultzatuta estrategia energetikoko ardatz da. BBG-ek gaza biltegiratzeko ahalmena edo edukiera nabarmen handituko du.